Zatiki algebraikoak. Simplifikatu. Nola simplifikatzen dira zatikiak zenbakiekin lana egiten dugunean? Adibidez, 60 zati 150. Egiten dugu adibidez, zati 10. Eta bere zatiki baliokidea da 6/15. Egin daiteke zati 3, eta 6 zati 2, 15 zati 3, 5, 2 bosten da 60 zati 150 zatikiaren zatiki baliokidea. Eta txikiena, simplifikatuena lortu dugu. Hori egiteko zer egin dugu? Edo nola egin daiteke hori egiteko? Bueno, gujuten gea eta 60 zenbakia faktorizatzen dugu. Hau da, zati 2, 30 zati 2, 15 zati 3, 5 zati 5, bat. 2 bider 2 bider 3 bider 5. Eta 60 zenbakia idazten dugu faktoretan. 150ekin berdin egiten dugu. Faktorizatzen dugu eta faktoretan idazten dugu. Azkenean, zatiki bat simplifikatzen dugunean, egin dugunean zati 10, lehenengo zatiketa honetan, simplifikatzean, egin duguna izan da 2 eta 5 faktoreak simplifikatu egin ditugu. Ilara honetatik kendu egin ditugu. Orduan gelditzen zaizkigu 6 eta 15 zenbakiak. Eta ondoren egin duguna izan da 3 zenbakiarekin simplifikatu ditugu zenbakitzailea eta izendatzailea, eta gelditu zaigu 2 bosten zatiki simplifikatua bezala. Gauza berdina egiten dugu zatiki algebraikoekin. Hau da, zatiki algebraiko hau ematentzat simplifikatzeko. Faktorizatzen dugu. Nola? Pentsatu lehenengo faktore komuna. Faktore komuna x dago gai guztietan. Orduan, x hemendik kentzen baldin badugu, x berbi gelditzen da. Hemendik bidertzen jartzen baldin badiogu parentesi baten aurrean hor gelditzen den guztiari x gaia, geldituko litzeke minus 2x parentesiaren barnean. Eta x bider bat denez, bat geldituko litzeke parentesiaren barnean. Baina gainera, konturatzen baldin bazeate, hau formula berezia da. Xen karratua, baten karratua, ken 2ab. Hau da, xken baten karratua. Hau gero, faktorizatuko dugu beste era ezberdinetara ere. Eta hemen nola faktorizatuko genduke? 60 faktorizatu dugun bezala, polinomio bat nola faktorizatzen da. Faktore komuna, x berriru ez da? Hemen, x bider, bost aldiz 3 kanporatzen baldin baditut eta parentesiaren barnean jarri x berriru bider, x berbi da x berbost, eta hemen x berriruk bat bidertuko luke. Orduan, x berriruk bidertzen ditu x berbi, ken bat. Eta hau gainea formula berezi bada. A berbi, ken b berbi. Orduan, a gehi b bidera ken b. Lortu dugu zenbakitzailean eta izendatzailean dauden polinomioak faktorizatzea. Hau da, nei eman zaiten zatiki algebraikoa gelditzen da faktoretan honela. X bider xken bat, lehen mailako polinomioak denak, x bider x gehi bat, bider xken bat. Ze gertatzen da orain? Hemen faktoreak, pentsatu da zue, xen balioa dela 4. 4 eta 4 simplifikatuko lieke. Hemen, 4ken bat, hau 3 izango litzeke, hau 3 izango litzeke, hau 3 izango litzeke, eta hemen, 4 gehi bat, 5 izango litzeke. Hau da, 3 eta 3 simplifikatuko lieken bezala, xken bat eta xken bat simplifikatu ingo lieke. Orduan, gelditzen diren faktore bakarrak, ahal diren guztiak simplifikatu eta gero, gelditzen dira xken bat, eta hemen, x berbi, bider x gehi bat. Lortu dugu, eman zaigun zatiki algebraikoa simplifikatzea. Esan dizuet, komentatuko nizuela, x berbiken bat gehi bat formula berezia izateaz gain, simplifikatu daiteke Ruffini bidez. Hau da, hartzen ditugu zenbakiak letra kendu, eta bilatzen dugu hemen zatitzaile bat, ondarra 0 emango duena. Egiten dugu baten zenbaki askearen zatitzaileekin bat eta minus batekin egiten dugu batekin proba, bat, minus bat, 0. Lortu dugu ondarra 0 lortzea, orduan lortu ditugu polinomionen faktoreak. Hau da, xken bat honik urraldatzen zaiolako, eta hau dagoen bezala jartzen da, xken bat, hau da, xken bat bider xken bat berbi. Formularekin egin dugun bezala egin daiteke Ruffiniren regla erabiliz. Eta beste era bat ere badago polinomio hau faktorizatzeko, ezta? Bigarren mailako polinomio bat denez egin daiteke honela.
hartu bigarren mailako polinomio hau eta ekuazio bihurtu zerora berdinduz. Horretarako, bigarren mailako ekuazioen ebazpena egiteko, formula hau erabiltzen da minus b gehiken r b berbi ken lau batez zati bia. Formula hori erabiliz, lortuko ditugu ekuazionen soluzioak eta soluzioak dauzkan polinomio batek, ekuazio batek, faktorizatu daiteke. Hasten gara, x berdi minus b plus minus b berbi lau da, ken lau ac zati bia. Hau da, bi plus minus, lauken lau, biderketa egiten da lehenengo, lauken lau, 0, eta beran bi. Orduan, bi soluzio lortuko ginozteke. 0 zenbakiaren errokarratua 0 denez, bi soluzio. Bi gehi 0 zati bi, hau da bat, eta bi ken 0 zati bi, hau da bat. Bi soluzio dauzkagunez, orain, bigarren mailako polinomioak faktorizatzeko erabiltzen den formula erabiltzen dugu non bigarren mailako polinomioak faktorizatzeko hartzen da. X berbi gaiaren koefizientea, bider x ken soluzio bat, bider x ken bigarren soluzioaren formula. Formula hori erabiliz, aurreko polinomio hori geldituko litzeke. A, dela bat. Bat hori bidertzen, elementu neutra denez, galdu egiten da. Bider x ken soluzio bat, x ken soluzio bat. Hau da, x berbi ken bi x gehi bat, geldituko litzeke, x ken bat berbi modura faktorizatuta. Beste ariketa bat, simplifikatu. X ken lau zati lauken x. Ikusten baldin badezue, zenbakiak gurutzatuta daude, baina kontu zegatik, x hemen positiboa da eta hemen negatiboa da. Eta hemen lau negatiboa da eta hemen positiboa da. Orduan, ez dira gauza berdinak da bost zati bost bezala. Orduan, nik egiten baldin badet, minus, eta parentesiaren barnean lauken x, zer ateratzen zait? Minus hau da minus bat egongo baliz bezala, bider lauken x. Biderketa hau egiteko, minus bat bider lau, minus lau. Minus bider minus plus, x. Positiboa lehenengo jartzen baldin badet, eta ondoren ikurra negatiboa duen zenbakia, gelditzen da x ken lau. Hau da, minus lauken x da berdin x ken lau. Minus honek egiten digu, barnean dauden gaiak ikurra aldatu, eta lehenengo jarri daiteke positiboa, eta ondoren negatiboa. Horrek esan nahi du, nik hemen zatike honetan dauketen, zenbakitzailean dauketen x ken lau hori jarri daitekeela minus bat bider lauken x modura. Orain ze gertatzen da, dauzkagu bi faktore berdinak, faktoreak kenketa direnean babestuta egon behar dute. Pentsatu hemen lauken bat dala, lauken bat iru, lauken bat iru. Ezin da, lau eta x eta x. Nik simplifikatzea zatiketa egitea da. Simplifikatzen dituten faktoreak egon behar dute. Gelditzen diren guztiei biderketaren bidez lotuta. Orduan, lau ken x parentesia bidertzen ari zaio geldituko den minus bat zenbakiari, orduan simplifikatu daiteke goran eta beran faktore berdina. Geldituko den erantzuna minus bat izango da. Beste ariketa bat simplifikatzeko. Bukatzeko, azken ariketa. Nola esan dugu simplifikatzen direla zatiki algebraikoak? Faktorizatu eta faktore berdinak zenbakitzailean eta izendatzailean anulatu. Faktorizatzen dugu polinomio hau. Ruffini bidez, adibidez, Ruffini bidez, hartzen ditut koefizienteak bat, bi eta minus iru, eta saiatzen gea zenbaki askearen zatitzailekin, proba egiten ondarra 0 ematen digun. Adibidez, bat, jaisten dugu bat, biderketa, batuketa, biderketa, batuketa. Lortu dugu ondarra 0 lortzea. Hau da, hemendik lortzen dugun zatitzaile honek ematen digu faktore hau. X ken bat ikurraldatzen zaio eta. Eta hemen gelditzen den honek ematen digu beste faktore bat. X gehi iru. Lortu dugu polinomio hori faktorizatzea. Eta izendatzailean dagoen hau, hasten gara. Hemen ikusten duzu x errepikatzen dela. Mamitu dugu, banatu ditut faktore guztiak. Bi, x. Ken, hemen zortzi da bederatzi, bider bi, bider x. Zein errepikatzen diren faktore komuna bi x jartzen baldin badet, parentesiaren barnean gordetzen ditut, honek bidertzen ditun guztiak. X berbi, ken bederatzi. Eta hau formula berezia denez, a berbi, ken berbi dator, a gehi b, bidera ken b egitetik. Hau xen karratua da, eta hau iruten karratua da. Orduan, polinomioak faktorizatuta jartzen ditut, x ken bat, x gehi iru, bi x gehi iru, x gehi iru, x ken iru, eta hemen errepikatzen diren faktoreak anulatzen baldin bat ditut, lortzen dut zatiki
algebraiko honen zatiki baliokidea simplifikatuagoa izango dugun hori, ez da? Xken bat, zati bi x, xken hiru. Kontuz, hemen simplifikatzean ikusten duzue. Faktore hau simplifikatu da, zergatik gelditzen den honi bidertzen ari da, eta hau gelditzen diren guzti hauei lotuta dago, biderketa ilara honetan bidertzen ari zaie. Horregatik simplifikatu daitezke.